UEU askotan entzun da neukan, batez ere hori udako ikastaroak antolatzen zituztelako, ez horren beste ekintzengatik, eta egia da, adibidez, nire tesi zuzendaria UEU kidea zala, eta entzun da neukan. Eta ez dakit nola, gorat behin izan nula, bala da garaia UEU sartzeko. Eta horrela egin sartu, bete webgune bidez datuak, eta UEU sartu. Egia esan, nahiko kurioso izan zen apuntatu nintzen, baina garai hortan ez nintzen Euskal Herrian bizi, Katalunian bizi nintzen. Baina justu urte bukaera hortan itzuli nintzen, eta astu egin nuen, bai jasotzen dituen bolitinak eta baina ez nintzen oso aktibo egon. Justu urrengo urte bukaera arte, nizartu nintzen 2012an, 2012an, eta 2013ko bukaeran UEU-tik antolatu zuten ziotesia lehiaketa, eta gonbidatu zidaten sari banaketako ekitaldira gonbidatu ninduten hitzalditxo bat ematera. Eta hori izan zen nire lehenengoko gauza zuzenean erlazionatuta UEU-rekin, lehenengokoa. Eta hortik aurrera, hamaika gauza egin ditugu batera. Eta gaur egun bazkide zara, ezta? Bai, gaur egun bazkide jarritzen esaten dut, eta baino zutasi nintzen hitzalditxo bat ematen, aukera eman zidaten lehenengokoak, eta horrek halako segurtasuna eman zidan jendartean hitz egiteko eta zientziaz hitz egiteko, eta abar. Eta hortik aurrera, ziotesian egon zepa emaikide beste ediziotan, lehenengo ikergazten oraindik gaztean nintzenez parte hartu izan nuen, baita ere azkide moduan parte hartu ekin dut hainbat ekitalditan, baita ere erosi egin ditut liburuak, esan edut, bizkatzo bat denetarik egiten UEU-ren inguruan. Alde batetik, euskara, zientzia, kultura, edo esaten den moduan, maila altuko hizkuntza bat dela frogatzea. Azken finean, sortzen dira materialak euskaraz zientziaren inguruan, eta hori kiston lana da, eta kiston ekarpena da. Baina baita ere, agian hori da gehien ikusten dana, eta igual gehien baloratzen dana, horregatik jaso ditu hainbat errekonozimendu horren inguruan. Baina iruditzen zedana da, UEU-ek egiten duen ekarpen handiena dela giroa. Sortzen duen giroa, lan egiteko modua. Ezberdina da, askoz ere hurbilagoa, elkarlanean oinarrituta, giro ona sortzen da. Inguru honetan, zientziako inguruan, ez da ohikoa. Edo behintzat hemen ez da ohikoa, bizkatzo bat lehiakorra da ingurunea, bizkatzo bat badaude hor tentzioak, eta UEU guztiz kontrakoa da dana. Da, errestasunak daude, adibidez goratzen dut udako ikastaro bat antolatzen ibili ginela, eta errestasunak izan ziren guztiak. Goza bat eskatu eta lortu. Ez egoen inoiz ez aurpegitzarrik, beti girona, eta hori asko eskertzen da. Eta nik uste dut horrek egiten duena da zientzia normalizatu. Eta hori nik bintzat ikertzaile moduan asko eskertzen dut. Erronkarik handiena Euskal Unibertsitatea eratzea da. Hor badago, adibidez orain Iñaki Alergiak usten duela, badauka zera hori lortu ez izanagatik lau urte hauetan, baina egia da hori dela. Sortzea benetan Euskal Unibertsitate bat, giro hori sortzen duen, eta erronka da hori behar hori gizarte osora edatzea. Nik uste dut, gertatzen dela da pizkatzo bat, ladoseko dokumentalak moduan. Mundu guztiak esaten dola ikusten dituela, baina gero benetan jendeak ez dituela ikusten. Euskal Unibertsitatearen inguruan goza bera gertatzen da. Mundu guztiak uste duela beharrezkoa dela, baina gero inork ez duela zer ez egiten. Eta beharrezkoa da. Bai hizkuntzagatik, baina baita ere, lehen esan dudanagatik, giroa, gozak egiteko beste modu hori beharrezkoa dalako. Zen bestela, nire ustez, zientzia sistema horrela jarretzen baldin badu, ez dauka salbaziorik. Eta beste modu bat, gozak egitea arrezko erreztuko lukeela. Nik uste dut, sortzea baino dala zirikatzea, zirikatze lan. Batez ere, alde batetik gizarte edo jendartea, zirikatzea esateko behar dugu, daukaguna ondo dago, baina online Euskal Unibertsitatea beharrezkoa da, beste jende bateri begiratuta dagoelako eta osagarria delako dagoen sistemarekin, eta baita ere zirikatzeko ez bakarrik erakundeak, baizik eta baita ere euskalgintza. Nik uste dut ez dakit euskalgintza
kontziente den zin garrantzitsua den halako lanabez potente bat edukitzea herri honetan, zeren egiten duzuna da herri kohesio bat. Baina ez dakit. Nik uste dut sortu baino dela hori zirikatu eta mantentzea eta pultzo hori mantentzea. Pertsonalki etxe bat, gustora zeuden leku bat. Arazoaz eta mundu guztiak ezagutzen zaitu, besarkatzen zaitu, hurbila, oso hurbila, giro ona. Hori, etxe bat da. Ez da erakunde bat, ez da, hori dela gutxi irakurri nuen, leku pribatu bat ez. Irekia da, zoaz eta etxekoa zara. Hori, 5 urte daramatzat eta niretzat etxe bat da. Eta nik uste dut hori dela, etxe bat.